Confebask patronalak Bilbon duen egoitza aurrean elkarretaratzea egin du gaur Comisiones Obreras sindikatuak azken hilabetean gertatu diren lan istripuak salatzeko. Krisiaren eraginez, enpresak prebentzioan hartu beharreko neurriak saihesten ari direla salatu du Alfonso Ríos, Euskadiko Comisiones Obreraseko lan osasunaren arduradunak. Zenbait enpresak ontzat ematen dutela krisialdi garai hau, prebentzioan ez dirurik ezartzeko, edo prebentzioan neurriak ezartzeko, neurrien ezarketa ez jartzeko, eta hori. Azken hilabetean lan istripuen ondorioz, 5 heriotza egon direla gogorarazi du Riosek. Pasaden astean, Beasaingo estanda galdategian, makina batek harrapatuta hil zen langile bat. Karrantzan ere beste ezbehar bat gogorarazi behar da, karpa bat muntatzen ari zenean elektrokutatuta hil baitzen behargin bat. Azken hauei beste heriotza bat gehitu behar zaiola adierazi du Alfonso Riosek, amiantoaren ondorioz beste langile bat hil dela ohartaraziz. Sindikatuak izugarrizko galduera bat izan du, Armando Pardo hil egin duela, sindikatuaren militante bat, eta pertsona bat oso nahiko konprometitua sindikatuen lanarekin, eta sindikatuarentzat zerikusi handia daukan pertsona bat izan da. Amianto kaltetua hilda, eta hori da gauza. Gauzak horrela, lantokietan kontrol handiagoa egotea exigitu du Comisiones Obreras sindikatuak, eta horretarako sindikatu guztien bat egitea azpimarratu dute sindikatutik. Halaber, lan istripuekin behin betikoa emaitzeko eta horien zergaitiak aztertzeko eskatu du Alfonso Ríos Comisiones Obreraseko kideak.